Lekitok hainbat berrikuntza aurkeztu ditu Fiturren. Konponketa lanak direlata, Eusebio Maria de Azkue kalea moztuta dago. 30. kalekan parte hartzeko 475 artista aurkeztu dira. Zatoz Lilatoira Lekitoko udalaren eskutik. Asteburuan, Anjedualde eta hezkuntza jardunaldiak. Igandean, itsaso denborale berri batek bisitatuko gaitu. Lekito astion Fiturren izan da 2019an izango dituen eskaintza eta berrikuntzak aurkezten. Madrilen egiten den nazioarteko turismo azoka ospetsu honetan, hainbat ekimen azaldu ditu udalak. Hoien artean, aste santuetarako martxan egongo den Lekeitio Route izeneko mugikorretarako aplikazioa. Lankidetza proiektu bat izan dugu, izaten ari da, eta datorren astietan ja martxan ipiniko dugu. Teknologia berrien eran gaude, eta ondorioz turismoa egiteko eta kontsumitzeko ohiturak ere aldatu egin dira. Era berri honekin bat eginez, Lekeitio Route sortu da. Gure herriko gune ezberdinak eta hainbat ibilbide ezagutzeko gida turistikoa. Aplikazio berritzaile honek, ahots zein testu bidez azaltzen ditu Lekitoko kaleen xehetasun eta istorioak. Era berean turismoko webgune barria eta material desberdina ere erakutsi da Fiturren. Trinkete etxia eta zapaterito frontoien artean dagoen bidian, bapatean zuloak sortu izan dira, eta naiz eta zuloak estaltzeko lanak egin, zuloek agertzen jarraitu izan dute gune horretan. Gertaera hauen zergatia jakiteko eta arazoa aztertu nahian, saneamendu sarean kamerak sartu ziren, eta saneamendu hodia guztiz apurtuta zegoela ikusi zen. Horren ondorioz, urak lurra garbitzen du, eta zuloak sortzea eragin. Beraz egunotan, Trinkete etxeko taberna aurretik eta zapaterito frontoiraino doan hodia aldatu egingo da eta arketa berria egin. Aipatutako lanak egiteko Eusebio Maria de Azkue kalea printzipioz otsailaren 8 arte zarratuta egongo da. Kale mozketa dagoen bitartian, Santa Katalina kaleak 7 zenbakitik 21 arte, Palmerara arte, norabide bikoitza izango du. Trafikoa semaforoen bidez zuzenduko da. Kalekaren 30. edizioa prestatzen hasia da Lekitoko udala. Duela hilabete batzuk itxi zen proposamenak aurkezteko epea. Eta guztira 475 konpainia, artista eta kolektibok aurkeztu dituzte haien lanak. Euskal Herriko taldez gain, estatuko eta nazioarteko artista ugari daude. Antzerkiak, su ikuskizunak, malabarismoak, tailerrak, ikuskizun ibiltariak edota dantzak aurkitu ditzakegu aurkeztutako proposamenen artean. Uztailaren 18tik 21 ospatuko den kalekan parte hartzeko, aurkeztutako lanen artean aukeraketa egin behar da orain. Eta ez da bat ere erraza izango, baina urtero bezala punta-puntako taldeak izango dira kalekako 30. edizioan. Pasaden urtean lehen aldiz jarri zuen Lekitoko udalak Lilatoira joateko autobusa. Aurten ere hala izango da. Eta horrez gain, Donostian martxoaren 10ean ospatuko den lasterketan izena ematea udaletik gestionatuko da. Lilatoia 1980 urtean sortu zen Donostian, emakume eta gizonen arteko berdintasuna aldarrikatzen zuen kiroletan zehatz-mehatz, eta gaur egun emakume kirolariak ere ikustarazteko beste espazio bat da. Izena ematean Lilatoirako inskripzioa, pultsera solidarioa eta autobusean joan etorriko bidaia sartzen dira. Kiroldegiko bazkidentzat 12 euro izango da, eta ez bazkidentzat 16. Lekitiotik goizeko 8etan ateroko gara eta bueltatuko gara Donostiatik 4:30. Izena emateko polikiroldegian egin dezakete eta azken eguna otsailaren 25 izango da.
Beraz, animatu eta zatoz kirolean emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna aldarrikatzera. Bihar, urtarrilaren 25ean, iluntzeko 8:30 Anje Dualderen kontzertua izango dugu ikusgarri aretoan. Sarrerak salgai, kulturretxian eta traolan, eta baita kontzertua hasi aurretik takilan. Ez galdu aukera. Animatu eta eskuratu zure sarrera 12 euroren truke soilik. Asteburuan berriz, Azkue ikastolak hizkuntza topaketak egingo ditu. Bihar eta zapatuan Euskal Hezkuntza Sistemaren gainean hausnartzeko mahai inguru eta hitzaldiak egingo dituzte. Urtarrilaren 25 eta 26an, ibialdizen aterkinpian hezkuntza topaketak antolatu dugu. 25an Asko aretoan 5etan hezkuntza politikia landuko dugu, eta 26an Silken hotelian goizeko 10etan herri hezitzailea eta ondoren hezkuntza eraldaketako klabiak landuko dugu. Hau ondamendia Obelix. Ze gertatuko otera edabe magikoaren formula eskutxarretan erortzen bada. Asterix eta edabe magikoaren sekretua. Zuaitz batetik bestera ari dela, Panoramix druida lurrera eroriko da, eta han etzanda hausnartzen hasiko da. Berak ezin balu, nork prestatuko luke neurrigabeko indarra ematen duen edabe magiko garrantzitsua. Asterix eta Obelix lagun dituela, Galia osoa zeharkatzeko bidaia abiatuko du druida trebe baten bila. Prest? Arraindun bezain druida ona bazara jai daukagu. No volverás a sentirte solo. Tienes 2 nuevos amigos. Glass. David Dunn, Bruce Willis, piztia deritzon supergizakiaren bila dabil. Bitartean itzalpetik, Elijah Price, Samuel L. Jackson agertuko da. Bien sekretuak ezagutzen dituen pertsonaia. ¿Qué has hecho, Elijah? Gaur, prezipitazioekin jarraitu dugu, baina urriagoak izan dira. Egunaren lehen zatian ugariak izan diren arren, arratsaldetik aurrera ahulagoak eta tartekatuagoak izan dira. Datozen orduetan iparraldeko haizeak ahultzera egingo du. Barikuan bustitik jarraituko dugu, baina oro har prezipitazio txikia izango da. Tarteka zaparrada mardulagoren bat bota dezake. Haizea ipar mendebaldetik finkatuko da eta indartzera egingo du berriro. Zapatuan goizean ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Hodei ugari izango dugu eta euri pixka bat egin dezake. Eguneko erdiko orduetan hego mendebaldeko haizea sartuko da. Hodeitza saretu egingo da eta ateri eutsiko dio. Temperaturetan aldaketarik ez. Domekan itsasotik denborale berri bat sartuko zaigu. Haizeak ipar mendebaldetik bolada oso gogorrak eragingo ditu 120 kilometro orduko ufadekin. Itsasotik hodei trinkoak sartu eta zaparradak eragingo dizkigu. Temperaturak ere bera egingo du elur mailarekin batera. Domekan adi egon beharko gara batez ere itsasoan. Izan ere 7 metro inguruko olatuak espero ditugu, beraz kontuz. Hurrengo asterako negu giroa, euri zaparradak, hotza eta elur mailak bera egingo du.